eta ja gero kanta dator. Jose Luisek egingo du lehenengo aurkezpena. Berak aurkeztuko digu eta Jose Luis kanpoan dago, segitu etorriko da. Gure Jose Luis non dago? Jose Luis ez aldago hortik, ala? Arratsaldean. Bai, sartuko da. Hemen dago. Bueno, labur, zango dut, arratsaldeon guztioi eta ongi etorri hitza, musika eta literatura izenburupean, ospatzen ari garen jardunaldien barruan, bigarrena dugun emanaldi honetara. Gaurkoa egun seinalatua da, poesia modernoarekiko gure zaletasunean oso garrantzitsuak baitira Amaia Lasaren obra eta bilakaera poetikoa, horregatik poz handia da niretzat. Zuek aurrean Amaia Lasa poeta orkestea. Baina bere obraren garrantzia labur eta ongi esplikatzeko Josune Muñoz, irakaslea gonbidatu nahi genuen, berak gonbidapena onartu eta gaur gure aldamenean daukagu gure zorionerako. Josune Muñoz, eskolastika literatura zerbitzuen elkarteko koordinatzaile lanetan hasi zen, orain dela 9 urte, urte hurrera irailean ospatu dute, begon deizuela eta gora borroka feminista, emakumeen, literaturan emakumeek duten eta historian izan duten garrantzia ezagutarazteko eta azpimarratzeko lan egiten dute eskolastikan, eta azken urtean Amaia Lasaren obra aztertzen aritu bai Josune Muñoz, eta bere esana gaur gurekin egotea ezinbestekoa iruditzen zitzaigun. Eta bukatzeko Jose Romeroren ekarri berezia aipatu nahi nuke, gaurko ekitaldia estetikoki, gaurko montajea osatu duen koreografoaren lan hain zuzen Jose Romerori, Josune Muñozi eta Amaia Lasari gaur gurekin egoteko ahalegin handi berezia eskertu nahi diegu bihotzez, eta zuei ere mila esker, batez ere gaur gizakia aurrenekoz soinuaren muga saiatzen den, soinuaren muga apurtzen saiatzen ari den honetan, guri eta poesiari laguntzera etortzeagatik poliki eta itxaz azterretik, eta mila esker eta zurea hitza Josune. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorriak. Badakit jakin Amaia Lasaren hitza eta ahotsa entzutera etorri zaretena, baina
lehengo 5 minutuak nik lapurtuko ditut, eta unibertsoa, itsaso, lurra eta maila lasa izeneko aurkezpen eta laburpen bat irakurriko dizuet. Urte luzeak dira, jada, Amaia Lasak egalak eduki nahian eta ezinean ibiltzeko esperientzia latza seinalatzen digula. Zenbatetan ez ditugu gure buruak egan amestu. Guztiarekin ere, Amaia Lasaren poesia konponbide, irtenbide bat da. Amaiak aukera bat agertzen digu. Ezin badozu egan egin, igeri egin. Jasotzen duzun mundua ez baduzu gogoko, beste bat, ezberdin bat asmatu. A, E, I, O, U berri batetik hasita. Honetarako, egarri, goze izan, hartu munduko soinuak, itsasoa, kaiuak, olatuak, haizeak, euria, adi egon, entzun zerua, saxoa, sexua. Amaiaren proposamena, adibide garbiez eginiko proposamen zehatza da. Zelan egiten den, gitxienez, berak zelan egin eta egiten duen argituz. Ez dugu abstrakzio utzik ez, teorizazio utzik ez, pragmatika urrunik, banatzeko bizipena baizik. Emakumeok badakigu egiten. Emakumeok barneko unibertsoa daukagu, kosmosa bere oporatasunean behin eta berriro eraikintzen den tokia, sentimendu ezberdinen zorlekua. Eta emakumeok ez garenez sentimendu sakon eta izugarri izatearen beldur, eraberean ez diogu beldurrik begiratze eta izendeatzeari. Honetan, emakumeok alde atera diegu gizonezkoei askotan ilunpeko beldurren katibu. Muturreko sentikortasunarekin jaio, norberari buruzko sekulako kontzientziarekin bizi, eta inguratzen gaituena biziki maitatuz gero gainera emakume izanez, nola bizirautea bada Amaia Lasaren poesiaren lekukotasun geldia, baina geldiezina, 60 hamarkadatik gaur arte. 40 urte baino gehiago lanean. Amaiaren ahotsa eta itsasoa elkartzeko tentazioa izango dugu hasieran, baina azkenik jakingo dugu badagoela jatorriarekin zerikusia duen hortz bat, eta itsasoa eta bere izakiak horren adibide eta materializazioak direla, hurbilenak agian, baina ez bakarrak. Amaia Lasaren poemetan badago zehatza, poeta, errebeldea, lurra, itsasoa, eta osoa, izakia, emakumea, mundua, kosmosa, konzeptuen arteko mugimendu etengabea. Gorputza ororen edukontzia da, bihotza motorra, hitza tresna, eta poesia norabidea, modua, nabardura, denbora gelditzeko, unibertsala denari dei egiteko. Badago unibertso bat, liberdadean, internazionalista, iraultzalea, feminista, Amaiarena, gurea, azpimarratzeko baita, bere poema zume eta zuzenek duten identifikaziorako errestasuna, irudi poetikoen indarra, eragiten duten kode kosmogonikoa berrizten da irakurtzen dugun bakoitzean. Eta jatorriera bueltatuz. Amaiak gogoratzen digu, eme guztien jatorria menderatua izan nahi ez zuen Eba beltz eta dizdiratzua dela. Emakumeok eta eguzkia batera ibiltzen garela hortzean. Eba beltzaren alaba guztiak, ilargi arroak, lur berrien eragileak eta libertatearen burrukariak garela gogoratzen digu. Gogorarazi zidan emakume gazte eta zaurituan nintzenian. Amaia Lasa izan da emakume poeta euskaldun askoren jatorria, gure genesia, hasierakoa, eta izango da gure poesia kate genealogikoa den bezala ondo helaraztea lortzen badugu. Lortu dugu, A, E, I, O, U berri bat esan dugu emakume euskaldunok urte hauetan? Lortu dugu lur hauek gureak egitea? Emakumeak, emeak gara? Bukatu, konpondu dira
70 hamarkadan Amaiak eta feminismoak planteatzen zituen kezkak, galderak eta zauriak? Gu ezetz uste dugunez, behin eta berriro irakurtzen ditugu Amaia Lazaren poemak, oinarrizko galdera hauek erantzun gabe daudela ez dakiguna az. Bukatzeko, Amaia Lazaren poesiaren leku, espazioa desberdinei ekin ondoren, azken espazio bat falta zaigu, literarioa. Non dago Amaia Lazaren espazioa euskal literaturan? Zein neurrikoa da eta izan da? Bere aukera gehienek, bere gaiek, batez ere feministak, ia alabearrez, periferira edo kanpoaldera eramaten zuten. Bere tonoa ezoiko berritzaile eta aldarrikatzailea entzuteko, jasotzeko zaila zan. Bestalde, Amaia eta bere poesiaren era apala, nahazteko, gutxiesteko ematen du nahi izan ezkero. Eta nahi izaten da, hain erreza da emakume baten era, lana eta hitza gutxiestea. Arrazoi honegaitik, Amaiaren lanaren indarra eta sakontasuna ezagutzeko, edo gogoratzeko, edo neurtzeko, bide egokiena bere poemak irakurtzea eta gaur zorionez entzutek ada. Eta ez dut esaten guztia hurbilekoa naizelako edo hitz hauek sortzea ore handia delako, baizik eta Amaiak eragiten duen egarri eta gozea askorenak direlako, gure ibilera konpainian da. Bizibidean, hasieran bakoitza sortzen dituen neurriekin ibiltzen saiatzen da. Geroago, gureak gainentzeko neurriekin etengabeko tratu eta itunean daudela konturatzeko. Amaiak bilatzen ditu, maite izandakoenetatik guztienetara. Amaiak begiradak bilatzen ditu, eta humanidade distirak aurkitzen ditu begiradetan. Elkarrekin gaude, eta gure erreinua mundu honetakoa da. Zeru urdinak erori ondoren, urdinak egun bakarrik ametsak, zeru nabarrak dira gure paradisuak, naizena izan nadin, garena izan gaitezen, eta itsasoa bizipena markoan jarriz edo itsasoko izaki bilakatuz. Eskerrik asko. Nereak ez diren lurralde hauetatik ihes egin nahi nuke. Nereak ez diren urrauek alde batera utzi egin behar ditut. Haitz sendoaren biribiltasunean nire bizitzaren hitza lortu nahi nuke. Biribiltasunean sendotasunean aitzaren gainean aio berri bat esan nahi nuke. Egin nahi nuke. Nereak ez diren urrauek alde batera utzi egin behar ditut. Haitz sendoaren biribiltasunean ere bizitzaren hitza lortu nahi nuke. Biribiltasunean sendotasunean aitzaren gainean aio berri bat esan nahi nuke.
ditut. Aitsendoaren biribiltasunean nire bizitzaren hitza lortu nahi nuke. Biribiltasunean sendotasunan aitzaren gainean aio berri bat esan nahi nuke. Nereak ez diren urrauek alde batera utzi egin behar ditut. Aitsendoaren biribiltasunean nire bizitzaren hitza lortu nahi nuke. Biribiltasunean sendotasunan aitzaren gainean aio berri bat esan nahi nuke. Imanentziaren hildotik. Zerua deitzen genion egurats urdin, geldi, lasai, zabal, naharo bat izan zen behin. Arrazoi hutsez osatutako unibertso gozo bat. Azpiegitura sendoetan kokatua. Gu izan gara amets zerutiarren euskarri, gainkalde ororen zutabe, hortze guztien egitura bakarra. Egunerokotasunean barneraturik, besteen unibertsoak eraikitzen geniar duen etengabe. Gure erreinua mundu hontakoa da. Lurrontako zeru nabarrak dira gure paradizuak. Zu lurtarrak, gureak desegin ditu zutabe guztiak. Errautzetaraino suntzitu, gureak ez diren ametsak. Erori dira zeru urdinak, banan bana. Itsasoko izaki. Bada kosmo oparoan, itsasoa, lurra eta ni bezarkatzen garen une bat. Aingura astun baten burnizkoariak hautsiz, ozeano urdinarin ursakonetan, emeki murgildurik, itsasazpiko lur sutsuetara hurbiltzen diardut. Egori gabeko izakia, olatu handietako igerilari trebea, ekaitz ugarietan birsortua, 11.000 koloreetako zoofitoen artean bizituz, itsasoko izakia izanik, aske diraut. Itsasondoetako amildegi korapilotzuetan, ez da ezer entzuten, iluntasuna da nagusi. Sentipenen sinfonia bortitzetan urperaturik, guztia igitzen diardu, ezer ez dago geldirik. Lur itsastarrauetan, amets urdinetan barneraturik, bihotz gorriaren taupadak lasaitzen dira berriro. Itsasalaien goze, ozeano indartsuen egarri, olatuen brankan zutik, itsasoko izaki izanik, ni naiz. Bizimin.
Zundatu gabeko amildegietan, argitzeke dauden bideetan, ezer ez dago, inor ez da bizi, ezintasuna da nagusi. Ego zilardun kaiuak ondartzaran arama. Itxasertzean etzanik, uraren indarrak biluztu du nere gorputz nekatua. Olatuek etengabe miaskatuz, atsedenik gabe lastanduz, desegindu nere haragia, urrekoloreko ondar bihurturik. Gorpuz desitxuratua, ondar eraldaturik, 11.000 koloreetako abiak eraikitzen diardu. Nire desioak ametsen lurraldetan bakarrik betetzen dira. Orain ez daukat ezer. Hemen ez dago inor. Bakartasunaren ondartza hutsetan, bihotz minbera azkemin. Urrekoloreko ondar ale alaia izanik diraut. Kaioak urruti. Nire kaioak urruti dauden une honetan, itsasoa nire bazterrean ez dagoen une honetan, nire gelako leioa euritan ta dirdiratsuez apaindu da. Gure maitasuna ostadarren 7 kolorez jantzi da. Nire leio aurretik txori bat igaro da. Bizitzak soinu gozo bat dario. Peneloperen taupadak. Denbora guztin biguin bihurturik eskuartean erabiltzen asmatu dut. Orduak, egunak, ilargiaren jirabirak, izarren joan etorriak, nire gogoaz egotzen ditudan mementuak. Ez dut geldirik naukaten garai hauengandik, menderatua izan nahi. Neurtezinezko aro zabalen jabe naizela ohartu naiz. Denborari gabeko unibertsoetan murgildurik, izarrekin batera egitzen naiz, zeru argitsuetan. Penelopek bere bihotzeko taupaden airera bezatu zuen denbora. Nik nire libertatearen egarrira moldatu dudan izpiritu sorgindua da nire denbora. Southern trees bear strange fruit, blood on the leaves and blood at the root.
body swinging in the southern breeze. Strange fruit hanging from the poplar trees. Pastoral scene of the gallant South, the bulging eyes and the twisted mouth, scent of magnolia, sweet and fresh. Then the sudden smell of burning flesh. Here is a fruit for the crows to pluck, for the rain to gather, for the wind to suck, for the sun to rot, for the tree to drop. Here's a strange and bitter Gizonaren amets okerra. Hortzean libre zioan eguzki altzu baten erreinu indartzu batetik, izarrak bezain argi, sortuak gara eba beltzaren alaba guztiak. Jangoiko har batek gizonaren saietzetik eginak amestu ginduen. Amets oker, ankerrak, gure almen, indar, gogo guztiak, ilunbeen iluntasunera baztertu zituzten. Argiaren arrazoirik, arrazoiaren argirik, ez bagenu bezala. Baina gu, amets oker, anker guztien garaile, argiaren egarri, bizitzaren agintari, libertatearen burrukari, lur berrien eragile, eguzkiaren bideetan goaz, amets berriak eraikiz. Irudionari iesi. Bart, goizeko 3:00, hegohaizeak astintzen zuen unean, talgo bat hartu genuen, tango eta guzti. Irudionari iesi. Itzi gabeko hau ederrak, lastanik gabeko espain liluragarriak, sexurik gabeko pertsonak, pentsamendurik gabeko buruak, espiriturik gabeko arimak, imaginaziorik gabeko imaginak, Bart, edonora, iesi gindoa zen. Gure zerua grisa zen, baina belar berdez estalitako basoetan eguzkiaren bila ibiltzen ginen. Maitasunez maitemindurik bizi ginen, eta ilargia ateratzen zen gauetan, eta besteetan egiaren bila ibiltzen ginen.
iesirik indoa zen bart. Irudion ustelduak erioa dariote. Bart talgo bat hartu genuen, itxura honik ez zuen infernu batera bederen. Espazio hutsak. Zaldi urdinen zurda zuri gainean, arrazoi hutsaren bidehotzetan galdurik. Olatu handietako aparretan lerturik, arrazoi ezaren lurraldetan murgiltzen. Itzalak argia xurgaturik, leize ilunbetsu bihurturik, sakoneko garrasietan, maitasun galduen oian minberetan. Hautsirik, zatiturik, utsik, mugatua izanik, mugatu ezinik. Buka ezinezko izarren egarri, amaieri gabeko bizitzaren goze, sentimendu nahasien indarpean, atsedena aurkitu nahi ezinik. Infinituari zo galderaz gainezka. Gosez hil. Gosez hil zara bakar-bakarrik, ospital handi bateko gela estu batean. Bakar-bakarrik hil zara gosez. Esnearen iturburuetan gosez hil. Estia isurika eta zu hil gosez. Eguzkiak bezarkatzen duen herrian gosez hil zara. Euriak naharoki bustitzen duen lurrean hil zara gosez. Bakar-bakarrik hilik zautza. Gosez. Julio Verneren ametsak egi bihurtu diren lur honetan gosez hil zara. Gosez. Ospital triste bateko gela zuri batean hil zara gosez. 9 urte izanik. Poemaren ondoan. Poema, simboloz eta mitos ustu zenean, zuzeunden poema hutsaren ondoan. Biluzik, behargorri, negarrez, maitasun eske. Sinetsi ezinik poema behin eta berriro desegin nuen, baina horra aurkitzen zintudan beti. Poema ustuaren ondo sakonean. Ordea zu, metafora eta mito arteriotsuetatik zintzilikaturik, iesi zenbiltzan. Arrazoi hutsaren begiotzez, armiarma zare sendoa, metafora astunez ehuntzen ziarduen, eskutuko zauri zuri zaharrak gorderik. Ilunpeko beldurren gatibu, zamaz gainezka, egan egin nahirik, egoen 11.000 kolorezko trampak, zure zarien arietan lertu zitzaizkizun. Poema, simbolos, mitos, metaforaz, bete ezinik geratu zenean, zuzeunden ondoan, bakar-bakarrik, behargorri, biluzik, negarrez, maitasun eske, edozein emakume bezala.
caminho longe, esse caminho passando-me. Quem mostrava esse caminho longe, quem mostrava esse caminho longe, esse caminho passando-me. Saudade, saudade, saudades minha terra sanical. Saudade, saudade, saudades minha terra sanical. Se vos escrever, monta escrever. Se vos esquecer, monta esquecer. Até dia que vou voltar. Se vos escrever, monta escrever. Se vos esquecer, monta esquecer. Até dia que vou voltar. Saudade, saudade, saudades minha terra sanical. Saudade, saudade, saudades minha terra sanical. Akasiapean. Udazkenero, hostoak lurrean pausatu ondoren, zuhaitzaren adarrak bilusten direnean, itzali gabe geratzen naiz, zure lastan min. Udaero, akasien lore txuria itzaltzen denean, adarrak hosto ugariz betetzen direnean, zuhaitza txorien abi bihurturik, etengabe txio-txiotan murgiltzen da. Zu nere ametzetan sartzen zaren bezala. Neguero, barruko utsuneak sakontzen direnean, akasiaren loreak hazi bihurturik, lurraspian desagertzen dira. Zuhaitz berriak birsortzean, gure maitasuna ileskorra dela erakutsiz. Udaberriero, akasien lore zuriak loratzen direnean, zure begien argi alaia dakusat, hosto berrien dantzan, lore zurien usainaren edertasunean sentitzen zaitut. Zuhaitzaren naharotasunean, zu gurekin zaudela ohartzen naiz. Katu guztien begiradan, lore guztien edertasunean aurkitzen zaitut. Oianaren isiltasunean entzuten zaitut. Tximeleta txorien egadan jarraitzen zaitut. Nora joan zara? Emakume beltz bati omenaldia. Zanatearen kolorekoa da zure azala, beltz dizdiratsua. Jarlengo emakumeak bezala beltza zara, eta zure bizitza handitasunez beterik dago. New Yorkeko edozein emakume zuri baino jakintsuago zara. Kolore guztien berri dakizulako. Gizaldiz gizaldi, zure bestasuna madarikatu duten zurien artean, ausarki bizi zara. Zure esku beltz irrifartsuak, amaikaldiz ukatu dizuen maitasuna dariote.
Ostadarren 7 koloren laguna zarelako, ez dituzte azalen koloreek zure bezarkadak mugatzen. Zure begi beltzen gozotasun beroa ez da inoiz ostuko, agortuko. Maite zaitut. Zapaldurik zegoen hizkuntza bat genuen ahotan. Bortxaz Espainetan ahastuarazi ziguten hizkuntza. Zehazka bat nuen, irakatsi gabe maitatzen ikasi nuena. Bortxaren errezkeriaz kendu nahi digutena. Eskola guztietan isildu didaten lurra. Nire gorputz biluzgorriak maite kirol astandu duen lurra. Nire oikide bakartia, nire oikide bakarra. Errestasunaren izenean alde batera utzi nahi duten lurra. Eta nik, emakume izanik, betiko gordeko dudan lurra. Inoiz isilduko ez dudan hizkuntza, hitza, lurra, zehazka. Libertatea, neuria. Bide maitatua, ez beti hautatua. Desiratua gehienetan. 11 aldiz nik ukatu dudan hildo morea, gardena, ederra, aldapa askea. Ametsa, beharra, helburua, egarri guztien iturri. Gizaldiz gizaldi ehundutako kateen gatibu. Oituren lokarriak, leialtasunaren sareak, morrontzaren erastunak, sakoneko zauri urdinak, nire ego indartzuak tolestu zituzten zeharkatze utzirik, neureak ziren zeru gorri zuhartzuak. Inor babesten ez zuen babesleen bila, utzi zaitut bazterturik, libertate neuria. Lizar bitxia, zelai bakartia, unibertso alaia, itxas zabaletako aizelastan beroa. Naizena izan nadin, behar zaitudala jakin dut. Izarren distirak hementsuak berriro, nire barneko grina ahaltzuak ernatu dituzten unean. Bukatzeko. Nire unibertsoa. Ene baitan etengabe birjaiotzen, behin eta berriro edatzen den unibertso bat bizi da. Arrazoiak agintzen ez duen kosmos aberatz, oparo, naharo, samin honetan, eguzki mingotzak, kometa jeloskorrak, ilargi arroak, Saturno samurrak, lurrotzak, beroak batzuetan, birsortzen dira. Barruan geldi ezinik dabilkidan unibertso irekia zabala amaigabe hasten aldatzen da. Sentipen guztien indarpean. Arimaren amildegi sakonetan iraindua, bortxatua, zanpatua, gorrotatua, garaitua naizela sentitzen dudanean, nire unibertsoa geldiezinezko abiretan murgildurik, ausardiaz betetako galaxietan lehertzen da. Zulo beltzetatik argiz beteta ateratzen naiz. Barnealdeko hortze grinatsuetan, gorrotoak planeta eroak, maitasunak izar euritsuak, euri eroa bizitzaren zu.
Martitz gorria bortizkiz diardu nire barruko zeruetan. Lastan minak darioten, zauri zuri odoltsuetatik, jaiotzen diren artizarrugari, orbita berriak asmatzen oskorri dizdiratsuetan. Unibertso zauritua, egun senti baketsuen goze. Yo